gaur egun, oaindikane, ez da egon halako buelta handi bat zeinetan jatetxetan emakumezko figurai eman zaien merezi duten garrantzia. Eta egon badaude, ez nahi genituzken bezain beste, baina egon badaude, eta sukaldetan oaindikane gehiengoa emakumezko izango dira lan. Ze oaindikane jatetxo hien martxan daude, sekulako suerteako hien martxan dauderako, eta seguraski merezi duen aitortza hori etzaie eman. Euskal sukaldaritza funtzionatu durako nivel internazional baten eta oaindikane figura horiek hor daudelako. Orduan, ulertze dugu komunikabietan mundu guztia ez dela kabitzen, naizta saiatzegean merezi duten tokia ematen. Hala ere, esperantza da daukeo, gu talde gazte pila baten parte gea, eta bertan badaude neska gazteek jatetxek eta proiektu martxan jartzeko proiektukin, orduan gure babes eta gure eskua hortxe eukiko du, gukin batea, bideen dezaten, eta ojala etorkizunen parekotasun horta iristea bai emakumezkok eta bai gizonezkok jatetxen kudeaketan eta komunikabideen lehenengo lerro hortan.